Na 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 na. Hamasei urte gaztetxeak aurten, eta norbaki noiz arte jarraitu dezaken. Ez baita erraza egia esaten, pijo eta progren herri baten hijito izaten. Uztailaren 17 montatuko dugu kriston festa, flamenkonaz gozatzeko modu hoberik ez da. Urte hurrenean montatuko dugu kriston festa, flamenkonaz gozatzeko modu hoberik ez da. Hamasei urte gaztetxeak aurten, eta norbaki noiz arte jarraitu dezaken. Ez baita erraza egia esaten, pijo eta progren herri baten hijito izaten. Uztailaren 17 montatuko dugu kriston festa, flamenkonaz gozatzeko modu hoberik ez da. Urte hurrenean montatuko dugu kriston festa, flamenkonaz gozatzeko modu hoberik ez da. Ez da erraza, ua, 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 herri hontan hijito izatea. Desjabetu onarteko elkartasuna oinarri, borrokaren bidetik mundu berri bat aldarri. Desjabetu onarteko elkartasuna oinarri, borrokaren bidetik mundu berri bat aldarri.